gaur, hemen egon dira 21 egunetan, Ubideko helduak, belaunaldi ezberdinak, gaztetxoak, neska mutilak, gero helduak, amon batzuk, aiton batzuk ere bai, eta guztien artean begin dute hemen mural bat, oso mural polita geratu da. Herriko jendeak eta aso eskertu dau holako aktibitate bat herrian egotea, eta nire hitzak izango dira lehenik behintzat parte hartu duten guztiei nire aldetikan zorionak ematea. Eta orain pixka baten egin duten lana eskertzeko eta hau jarriko dugu hemen 11etako txiki bat, eta horren inguruan muralaren inguruko solasalditxo bat egingo dugu. Eta konbidatuta zaudete parte hartzera. Bueno, gero arte. Irantzuleko naiz, muralista eta Argia Galeriaren zuzendaria, eta mural honetan saiatu gea iragana eta orainaldiaren irudiak sartzen, aurpegi guztietan, beti daude aintzinako irudiak, eta lehenengo planoetan orainaldian dauden animaliak edo herrian egiten diren tradizioak edo irudi desberdinak, ez? Orduan, adibidez, hemen atzekaldian badugu San Juanetan egiten duten zuhaitzaren igoera, eta honen aurrekaldian badugu ere errementaria, eta ere ferra, eta hemen ere lantzen zuten egiten zituzten ferrak eta klaboak, ez dakit nola esaten diran, klaboak. Aurpegi honetan badugu lehenengo planoan ardiak, eta herrian beti izan dituzte ardiak, eta horrekin inda ardia eta txanbilarekin ere egiten sanaria, horregatik zuhaitzako goiko partean agertzen dira eskuak aria josten, eta gero zuhaitza eta herriko umeak zuhaitza bezarkatzen. Hirugarren aurpegi honetan aurkitzen dugu herriaren irudi zahar bat, nola zeuden pasoak, errekaren alde batetik bestera joateko, eta nola umea jolasten zuten errekan, beti jolastu dute, eta gaur egun ere jolasten dute. Orduan, hau da lehenengo irudia, bigarrenean, egiten bizi eta gazi, horregatik ere perretxikoak eta zizak, eta azkenengo irudia, estraperloaren irudia edo, nola erosten zuten elikagaiak, eta nola sartu behar zituzten ilegalki, gozea pasatzen zutelako. Azkenengo aurpegi honetan, ikusten dugu txondorra, nola ateratzen zuten ikatza, errementariak gero burdina lantzeko, eta orain dela urte gutxira arte egon dira txondorrak egiten, Gero eguzkilorea, elementu babeslea, eta gero badau oiotegia, eta Picassoren kuadroaren eskua kandelarekin, etxeratekin ere erlazionauta dagoena, Eta, komentatu nahi nuen hori, azkenean proiektua parte hartzailea izan dela, eta, herriko jende guztia parte hartu egin dula, eta oso gustora egon gehan, proiektu polita. Berezi dau, herrian horrela parte hartu duen jendearentzat orain guk egiten dakiguna egitea. Plantxa pixka batean
irudiarra jarri, eta horrelako giroan egotea pozgarria da. Gurea bezalako herri txiki batean, jendeak, belaunaldi ezberdinetakoak eta elkartu garelako oso pozinago, eta berriro ere guztioi eskerrik asko.